eskutitza bat zeuden, baina komunikatzeko modurik ez zegoenean azkenean erosena zertzen ostiralean bertan gelitu betik ordu berean, eta orduan ostiralero jende guztia, bortuzia, puten ziren azkenean izugarrizko gogoa eukitzen zuten bere burua espresatu eta komunikatu esateko, baina orain hori teknologia berriei eskerrak bideo deiak egin lezkezu oso komodoa da, etxean gelitu lekezu eta hitz egin ez da dukozu arajun beharrik ez, eta pixkat horrek alperguria ematen du. Nik Kristinari galdera bat. Hezkuntzarekin lotuta, zure heziketa prozesue gelatik kanpo, pixka bat azaltzea, usteko litzaileak. Nire klasean, izan nahi duzu edo klase barruan, kanpoan? Klase barruan, gelatik kanpo, pixka komunikazioa gelakidekin, nolakoa zen, integrazioa. Bai, noski, bai. Nik integrazio eskola batean egon naiz betidanik, eta egia esango dizuet nahiko suerte. Irakaslea apoiokoa naukan eta zeinu hizkuntza zekien eta ondo, eta gainera nire ikaskideei erakusten zien. Nirekin komunikatu ahal izateko klasetik kanpo. Adibidez, atxeden aldian komunikatu nahiken. Orduan ez suerte handia izan dut, ze ikusten dut beste batzuri zaiela hori gertatu. Orduan oso garrantzitsua da zein hizkuntza erakustea gelakidei komunikatu eta jolastu ahal izateko. Eskerrik asko. Nik beste galdera bat, azkenean interpretak izan dituzu bai medikura jateko edo bestela eskola bai laguntza izan duzu, baina azkenean lan munduan laguntza hori badaukazu edo mugatuta zaudete erabatean. Batzutan bai lan munduan sartzenean, segun eta azkenean askotan igual kosta hau egiten zait, igual lan sozialak edo egitea, orduan horretarako itxoin izuten da. Ez dugu elkarren bertu, paskatu. Bai, gaizkibertute traba. Adibidez, lan munduan, hemen badago lan mundura sartzeko badago zerbitzu bat, egiten dizuna laguntza adibidez lan elkarrizketara joateko, eta pertsona honek egiten duena da pixkat enpresari eta kontratatu bat zaituenari azaldu gorrak zer garen eta nolakoa garen, eta ordan egiten du pixka sensibilizazio hori, baina ondoren besteak bezala bakar-bakarri gaude. Eta lan ematen uko egin dizute azkenean gorren muga hori jarri dizute? Esesko bat esan dizute? Asko. Bai, askotan. Askotan, egiten duzuna da, bialtu zaituztena da, zentru berezeitara ez, lagundutako lan zentruetara eta baina nik hori ez dut nahi. Eta, Baduzue galderarik? Moreno Cabrerak esaten zuen ikerlari bada, Espainian, adibidez Madrilen, komuniko litzatekeela katalana edo euskera irakastea, beraiek ere aukera hori izan dezaten komunikatzeko euskaldun edo katalanekin. Berdina egin daiteke adibidez hemengo eskola guztietan
zeinu hizkuntza irakasteko edo zeini, eta inorrez da baztertua sentituko edo inorrez dugu baztertuko. Bueno, adibidez, Madrilen badaude eskola bilingüeak. Gauden izeneko eskola bat dago Madrilen, eta hor irakasten da bilingüe, orduan zeinu hizkuntzan eta ahozko hizkuntzan modu berrian, bi hizkuntzak dira irakasteko biak erabiltzen dira. Eta iruditzen zaizue egin daitekela lehen hezkuntzako hemen eskola batean zein hizkuntza ikasgaia izatea? Nik uste duena da hori beharrezko izan beharko lukeela. Asignatura moduan beharrezko izango beharko lukeela. Azkenean oso garrantzitsua da komunitate gorra ezagutzea. Ni diot, asignatura orokorra egon beharko litzake bat diskapazitatean inguruan eta gero zein hizkuntza. Txikitatik hori jakin beharrekoa da. Baduzue, zerbait buruan galdetzeko? Nila galderari gabe bertu naiz, Ez da egitzuek zerbait egitu nahi duzuen, bizipinon bat partekatu edo galderariko duzuen. Bai, adibidez, gehituko dute oixoak eman dian ideia. Aurretik egon gara ez egiten, nolan gurasoen elkarteak eta euskalgorrakekin ez dagoen loturarik, edo hor apurtu egiten den nolabait erlazio horiek. Askotan, gurasoen elkarteak dira oso oralistak, ahozko hizkuntzara oso lotua daude eta orduan azkenean zein hizkuntza ez da ikasten eta gelditzen da atzera. Aldiz euskalgorrak egiten du horren nortasunaren defentsa, zein hizkuntzaren defentsa, eta orduan azkenean ideologikoki guztiz kontrakoak dira. Hor dago pixkat, apurketa horren arrazoia. Ondorioz, hezkuntzan askotan inplantea jartzen diote umei eta nahikoa da, Baina errealitatea ez da hori, azkenean oso garrantzitsua da naiz eta inplantea jarri zein hizkuntza eukitzea bai, azkenean baliabide moduan. Inplantea jarri eta ez dira entzuleak, azkenean da baliabide bat, betaurrekoak bezala, baina ez duzu ondo ikusten bat batean, baizik eta daukazu baliabideak hobeto ikusteko. Orduan, zein hizkuntza hasieratik baldin badaukazu, umetatik, azkenean horrek aberastasun handia ematen dizu. Eta aurrera egiteko berme askoz ere gehiago, eta baliabide gehiago. Eta kuriositatez, hobeto entzuteko makineriaren industria, nola dago zein da egoera, nolako ardura dute gorren bizitza hobetzen, zein hizkuntza garatzen edo kontrakoa. Egia da, azkenengo urteetan asko aritu dela implantea dela matenak eta egia zen kalidadean ere asko hobetu dela. Baina ezin dugu ahaztu, naiz eta hori hobetu zein hizkuntza beharrezkoa dela, hori dela baliabide bat. Ze adibidez, piztinara joaten bagara, implanteak kendu beharra daukat, beraz, esan nahi du piztinan nagoenean, gelditzen ezila guztiz inkomunikaturik, ez dut entzuten. Edo egunen baten pilak amaitu ezkero, ez nuke ezer entzungo orduan, edo problema teknikoak izan ditzakete olako aparatuek, ez? Eta, bai, garrantzitsua da, baina zein hizkuntzarekin batera. Orduan, nik esan dena da, bultzatu behar dela zein hizkuntza, beti.
galdera ulertu? Iruditzen bazaizue ikastarora pasatuko gara. Zutik jarriko naiz, zueko bete ikusteko. Barkatu, orain nixi joakiko naiz, orduan Kristina utziko dute hemen, zer beharra duzu edo egongo gara prest itzulpen egiteko, interpretazioa, baina bestela ahalegindu bera ulertzen, bale? Ez egon eskuak poltsikoan sartuta, bentsat, atara pixatxo bat eta jarri mobimenduan. A ber, ikusten nahi esku horiek, bai?